dam, ze izango otea dam? Adibidez etxeko atia jotzeunean iteun soinua? Dam, dam. Edo agian erlojuak ordua jotze ditunean? Dam, dam, dam. Gabonetako kanta izatea ebasekan. Baina hori ez da dan, dan, dan. Hori da din, dan, don. Orduan, dam, ze izango otea? Badam akronimo bat da, D, drogazale, A, adardun, eta M, marikoia. Eskerrik asko, Jon. Kaixo launak eguerdion, eta Jon, Castañeda, ongetorri, zer moduz? Aupa, ederto, baten. Ederki, ez da? Hombre. Proiektu berri batekin ator, ez da? Jon Cas, bueno, Jon Cas bezala ezaguna, ez da? Hori da, Jon Cas. Eta dan proiektua, diska eta guzti. Dana. Zerdek, zehazki, ze topatuko jau bertan? Buf, danetarik, ez dakit dani bezala, ez? Oso desberdina, amabi kantu dira, eta bakoitzak edaten du, iturri desberdinetatik, zer, diska egiten denbora asko ibili naizenez, popurri moduko bat, megamix. Ados, eta zukalden zemuz moldatzea aiz? Zukaldean oso baizki, baina gaur zurekin, ezin hobe. Hombre. Nik giru jarri, nik patata milorri jaingo jau, hemen saltza jar bat, eta aldi berian, ondo pasa. Bueno, launak eta Jon, ingo deuna da patata milorri minak. Zatikan, patata milorri ingo deulako, eta gero saltza pikantia jarriko deulako, bale? Pikanta baz, bueno. Eta ingo deuna da, betu, hemen patata ingo ditugu zuritu, xerra finetan moztu, eta hemen barrun sartuko ditugu. Baina, bexamela ere bai ingo dugu. Orduan, hemen dakau, patatak, kurina, baratzuria, eskaia, irina, esne, eta gazta. Zein godeu, gurinetan, batzui ale, 3 lau ale botako ditugu, goxatu, eskaiare bai bertan, eta behin zapori hartu nian gurinak, bertatik ateako ditugu, eta gero, baratzuri horrekin, eta belarroiekin, ingo deula majau bat, plateran bukaeran gainetik botatzeko. Baina, gurin horrek zapori hartu nian, ingo deuna da, irina bota, pixka sukaldatu, eta esniakin bexamela prestatu. Eta bexamel horrei gazta gehituko jo. Eta orduan hemen jarriko dugu. Patata xerrafin batzuk, bexamela. Patata xerrafin batzuk, bexamela. Hori lau bost bihar jarriko dugu, eta ingo deuna da laberatu. Labia erretageo, ingo deuna da itxi horrela pixkat, igual plastiko filmare bai jarriko jo, eta hau gainean jarriko jo. Presio pixkatin da, hola, estutzeko eta dena zapalduta gelditzeko. Gio zein godeu, hau, behin, hotza da honian, aterako deu bertatikan, eta xerra batzu moztuko ditugu, eta sartaian prejitu. Behin, prejituta dakaunian, ingo jau, saltza berezi bat, bueno, kasu honetan maionesa bat bezala ingo deu, eta maionesa horrekin plateraratu ingo deu. Ingo deuna da, hemen, arrautza, ospina, saltza mina, siapia, limoia, oidanakin maionesa berezi bat prestatu, eta bertan sartuko ditugu luzoko errospinduak eta tipula moria txiki-txikin da, naztuta. Eta geho, hoi, plateraratzen deunean, beste batzui eta eskaiak indako manjau txiki horire olio pixkatekin, gainetik amotako jo. Ados? Ados egon beharko, ez? Zerren medio. Zuk esan, ni galdu naiz hor, bezamela. Ilasai, ni lanak botatzen gungo nauk, eta ekin lan. Adibes, patata zuritzeko errez, ez da? Bueno, hori bai, hori egin dezaket. Venga. Aiz daukazu zuritzeko? Zuri gaioa basekat. Bale. Lamanakin, baino zuri gaioa gino beto, ez da? Eskatzen dut ze, bestela, gero baditut hemen... Claro, igaina musikeru aiz eta ahi bihatzak fin manten ditzak, Hori ba. Vale, eta nik jungo nauk bexamela prestatzen, vale? Ene. Bueno, kontatu iguk. Ze, basekia gaina ja
bueno, kaleratu ekela dizka. Hori da. Durangoko azokan pasauan gizton egun Bai. beharrak, ez da? Bai. Oso Eta? polita izan da, azokarena. Eta oso pozik, ez dakit, izan da, betidanik izan dudan amets bat, nire izka propio batera, nire kantuak sortzearena, eta hori kaleratzearena, eta orain gozatzen, hori bizitzen, ez? Askotan, pentsatzen dut, gerora konturatuko naizela, baina, bueno, pizka bat ere konstiente ba naiz, eta orduan, posik. Ona. Bueno, Jon Kass. Jon deituko ya, Jon Kass. Jon Kass, ez da? Sonoroagoa da. Bai, artistagoa da, ia izen bezala. Eta, diskan izenburua, Dam. Zergatik Dam? Dam, begira, hau etorri izan duela, bueno, diskan konposatzen hasi nintzenean. Bai. Sonoroa da, baina hori sigla batzuk ziren, eta ez dakit nola etorri zitzaidan siglen ideia, baina bai egia da, azkenean 3 urtez, bueno, 4 urtez ibili naiz, akerbeltzen eta erromerien munduan, eta holtza batera igotzen zaren bakoitzean, bueno, edo jendarrean agertzen zaren bakoitzean, iritziak daude, orokorrean iritziak superonak. Baina, beti daude niri zuzenean ez dizkiat esaten, eta eskertzen dut, ez? Horrein jendea normala dela. Baina hori, adibidez, ez, lehen esan dizute, Nogazale, jartzen zarenean, holtza baten gainean pilo bat mugitzen naiz. Eta niko gertzen dut noraneko aldeako esaten zieten. Baina, nogatuta ibil behar da, ibiltzeko leku bat di bestera. Eta askotan zaten, gero, ez diozu galdetzen futbolista bat edo atletismoan ibiltzen den norbaiti, zergaitik korrika egiten duena inbest. Entrenatzen duelako, ez, pasio bat dagoelako. Eta, bueno, pues besteak ere... Inbirilla zegateko horiek, inbirilla, eta geldi utzaituk, eta sofatikan oira juteituk, eta gero inmoitua izela, eta zoz esan berra, ez da? Eta, bueno, pues bere garaian bai esaten nun. Eta hau zer, eta zer nun, pues begira, jartzen baldin badudan diskaren izenburu bezala, zer. Bueno, esatea daukate, baina esan desatela, ez dakit. Eta iraino hieketan mina iteie, izorratu iteie. Ez, hombre. Igual momentuan batutan, baina ikasi berdek belarritik sartu, batetik sartu, eta bestetik atatu. A ver, Nogazalena, pues, sin más, hori berdin dit, da, ez que hainbeste ere ez diatezan, joder, eta nire zuzenean ez diatezan. Marikoiarena, pues bueno, hori, pues bai, nerabean intzenean edo, ez? Beti dago, joder, lumba baldin badaukasun, irain bezala erabiltzen da, ez? Bueno, zer egingo diagu, niri ja ez, baina heldu barzara ere, niri holtzak eman didan gauza bat da autoestima izatea, eta ez nintzateke berdina izango, holtza batera, igo ez banintz bere garaian. Orduan, orain, eske, berdin dit, baina benetan berdin dit, eta benetan azkea naiz, baina holtzak eman dit askatasun hori. Nik badakit, holtza gabe, gaur pertsona desberdina izango nintzatekela. Eta hor holtza gainen ibiltzagatik ganea ikesan deken bezala iraina gauza txarrako gauzak entzuteitu, baina askotan onak askoz gehiago, ez da? Hombre, bakarrik gain igual eunetik bi txarrez atezki eta baina nire ez dizkiat esaten, hori, nire ez dizkiat esaten, orduan oso ondo. Ni oso eskertuta nago, eta ezki holtzara igotzen naizen bakoitzan maitasuna jasotzen dut. Eta agian pentsatzen duzu gehiago, hori, ni hasi nintzenean holtzetan, eta hasi nintzenean, pues jo que se, hori, makiatzen, edo ez dakitze praka erabiltzen, edo luma hori performatzen. Bildurra neukan, esaten nun, mundu guztiak ezango du, kriston marikoia, eta no sé, baina gero jasotzen duzu maitasuna. Orduan, horregaitik esaten dut, mandidala, autoestimoan, gora egin dut, eta beste pertsona bat naiz. Bueno, eta adibidez, gazta busketa bateak, eta... Osabe. Zehazta da hori. Dau, parmesanua. Gustata ez gaiza hola, nahiko fuertiak, hola, potentiak. Ni bai, bueno, gainera gozakin etorrinaz, orduan. Erazte, baskal orduaz etorri eta gozia hemen ja dantzan ziok. Bueno, eta akerbeltzen ikuste genian eundoko martxa eukala, kiston biziposa jarte guala, ze hona zio gazta ez da, Bai. Ontan ebai, hola ibiliko aiz, holtzan, gainean, dantzan, alde batetik bestea, saltakare bai. Hori da, nire ideia da, zuzenekotara, orain hasi bargara, urtarriaren 31an zornotzan daukagu, eta akerbeltzen funtzionatzen zuen guzti hori eramatea. Eta publikoarekin, edo ikuslekin, etengabeko hori, konexioa izatea, haiekin batera gozatzea. Ze haiek gozatzen baldin badute, zuk ere gozatzen duzu. Ni holtza nagoenean, beti nago pentsatzen, eta gauza bat ezin dudana kontrolatu. Beti nago pentsatzen hori, ikuslea, adi badagoen, eta saiatzen naiz beti
haien atentzioa eramaten bestela ez nago gustura. Orduan, horretan ere biliko naiz, baina bueno, egongo dira ere momentu sensiblea. Eta Jonkaz, zenbatekin hau, holtza gainean? Leheno bezala karbeltzen nola talde handi batekin, edo bakarlanadek, edo zenbat lagun topatuko izkia holtza gainean? Ba, holtza gainean 5 izango gara, ni kontatuta, bajuan Aritzurrutia, teklatuetan eta hotzetan Aurkeren Unez, baterian Naiara Pereda, eta gitarran Maialen Kotero. Eta oso gustura nago, taldearekin, entzaiatzen, oso pozik, jende desberdina, leku desberdinetatik, eta oso polita izaten ari da. Hori ere, beste talde bat, probatzea beste giro bat. Gogu eukan ebaia aldatzeko, zehose berezeiteko, zehose iria. Bai, hori da, ni Erromerian oso gustura nengoen, baina bai pentsatzen nuen, azkenean, bizitzan egin behar dituzula gauza ezberdinak, aldatu behar dela, eta ez nuen nahi, nik sentitzen nuen Erromeriari, Erromerian egin behar nuena egin da neukala. Orduan, nire zait gustatzen zait gauzak ustea ondo daudenean. Eta zaudenean atope. Puri jan. Orduan esan nien azaroan, hau izango da nire azken urtea, gozatuko dut, baina nahi dut nire zerbait egin. Behar nuen artista sentitzeko edo, behar nuen nire proiektu auki beste zerbait. Hau etorri beka baten ondorioz gaina, ez da? Hori da, hau etorri da Paradisu Zinema, kostatzen ari zait, patataren. Bai, a ber. Txurigailu hau izango dena. Hola jaiz, atzeaka. Ja, ez dakit zer da gana izan. Honekin zanpatu hemen indarrain. Vale. Trrra. Ine jakutsia goltza gainean dantzaiten, da nik jakutziko ja patata zuetzen. Hau asko indozu, ez? Orduan, hola hartzen dek, honekin hemen ditek, daitek, rrra. Batetik honekin, rrra. Eta gero txiki hau guztatuken, ere baiken du. A ber, maravilla. Hori, hau etorri zen, Paradisu Zinema bekaskuratu nuelako, nik ja argi neukan aurten egin nahi nuela nire diska propioa eta nire proiektu atera. Baina hori, Paradisu Zinema eskuratu nuen, dala Elkarrek, EHZ-ak eta Antzeta Irratiak ematen duten beka bat, eta horrek eman zion, ez dakit, edo bizkortasun bat edo behar zuen forma elkarren lan egitea, elkarren lan egitea izan da ikaragarria. Azkenean ari lanean profesionalekin eta elkar da Euskal Herrian dagoen dizketzerik handiena, elkar estudioan egotea, Viktorrekin egotea, profesionalekin guztiz, ez? Orduan, denerako laguntzen dizute pilo bat, haiek badakite zeintzuk diren prozesuak, egin beharrekoak, eta oso pozik, eta pentsatzen dut, eman diatek ez den bultzada, azkenean behar duzu ere jendeak esatea. Beste batzuk jakiteko, zein dek hori lortzeko, ze prestatuan, o nola aurkeztu eizleku batea? Ba hori, nila banebilen diska grabatzen, gauan ari nintzen maketak egiten, orduan agertu zen deialdia, Bigarren Paradisu Zinema bekarena. Eta bidali behar ziren proiektuaren ideia eta 3 kanta. Orduan proiektuaren ideia nik ja baneukan finkatuta, hori baneukan eginda, ze banekien zer egin nahi nuen, eta gero banituen kantu batzuk grabatua. Orduan hori guztia bidali nuen, hori ez dakitzean bazen abenduan, duela urte bete. Eta gero martzoan edo apirilean, esan zidatenan, esan duen, itzel. Akerbeltzultziek, baina behaiek martxan jarraitzen die, ez da? Hori da, beraiek abeslaria birrea daukate, eta jarrituko dute holtzan, eta, espero dut kontzitzea, hortik ibiliko gara. Ni behintzat joango naiz egiten duten lehengora, eta abertzen moduz. Onna. Posten hau gasko, eta zorionak. Bai, eskertzen. Bueno, hementxe, gauna da, ikusezu, aire hau goxatzen, gurin honetan ja, sabor eta eskai usaila utziko deu pixka gehiago batzu ja itia, gero manjau aiteko txukun eoteko, patata ia zurituta dakau, eta bitarten jungo gea, lehendabiziko reportea ikustea. Venga, nora goiez. Jungo gea zehazki, la mandarra de la Ramos, Iruñen dago, eta zeituan gabe bueltan. Kaixo Joseba, Karla naiz, Iruñan gaude, Larren Mandarra de la Ramosen jatetxean, eta gaur errezeta bat egingo dizuegu. Guazen barrura. Jatetxearen izena, La Mandarra de la Ramos da, zere nire Ramona, nire amaren eta osabaren amonak Ramos izena zeukan, eta omenaldia egiteko berarentzat izena hor ipini zioten. Berak, beti egunero mandila eramaten zuen, eta horregatik La Mandarra de la Ramos.
La Mandarra baino lehenago beste leku bat geneukan, baina oso txikia, Iruñeko beste leku batean, Donibane izenekoa. Eta orain dela 19 urte La Mandarra ireki genuen. Handiagoa da, jende asko sartzen da, eta lan asko eraman zuen egitea. Mandarran, Nafarroako plater tipikoak egiten ditugu, adibidez karrillerak edo babarrun gorriak, baina jende asko sartzen da, zeren kanpotik pintxo izugarriak badauzkagu eta kanpotik ikusten dira. Orduan, jende asko sartzen da pintxoak hartzera. Eta ere, Iruñeko jendea badaki hemen kroketa izugarriak egiten ditugula. Adibidez, Urdaiazpikoa, oso ona dago. Jatetzean giro familiarra daukagu, bai gure taldearekin, bezeroekin, orduan jende asko familian etortzen dira. Nik adibidez azken generazioan naiz. Nire ama jabea da, eta ere hemen nire aitonak eta nire amonak egon ziren. Eta orain jatetzean egiten dugun plater bat azalduko dizuet. Orain Manurekin jatetzean egiten dugun menestra freskoa azalduko dizuegu, askotan egiten dugu eta denboraldian dauden osagaiak erabiltzen ditugu. Errezeta egiteko hauek dira osagaiak: orburua, zainzuria, olioa, azenarioa, kalabazina, hilarrak, urdaiazpikoa, lekak eta baratzuria. Lehendabizi, barazkiak egosten ditugu, baina barazki bakoitzak denbora ezberdina dauka. Orduan, ur ezberdinetan egosten ditugu. Adibidez, hilarrak eta kalabazina bakarrik 5 minutu behar dituzte. Azenarioa eta lekak 10 minutu eta bukatzeko orburua 15. Orduan, dena egosita daukagunean, barazkiak ur izotzean sartzen ditugu kolorea ez galtzeko. Errezeta hau egiteko denboraldiko barazkiak erabiltzen ditugu. Adibidez oraintxe bertan Nafarroan orburuaren denboraldia da. Baina urte osoan ere kalabazina, azenarioa edo lekak badauzkagu. Jarraitzeko olioa, urdaiazpikoa eta baratzuria 3 minututan ahultzen ditugu eta azkenean barazki egostiak sartzen ditugu. Errezeta hau oso erreza da. Etxean problemari gabe egin aldezakezu. Merkatuan erosten dituzu osagaiak eta gutxi gora bera ordu batean badaukazu. Eta azkenean plateraztea oso erreza da. Barazki guztiak hartzen ditugu, plater batean ipintzen ditugu eta listo, jatzeko. Beno, Joseba, hau da hemen egiten dugun menestra eta badakizu nahi dezunean hemen itxaroten zaitugu. Muxo handi bat, eta gut. Hau pakarla eta gauza errain dezu, menestra, ze gauza hona dagoen negu partian nola menestra, bero bat. Bueno, bezarka handi bat, eta mi esker, gurian jarraitu berdeu eta urren arezai ongo beha zure plater goxok ikusi eta ikasteko. Hemen txebetu ze itxura hartu duen guain bai, batzutiak eta eskaia eta itxure harakin, hau mendikateakoet, patata zurituta azkagor. Eta zugun goza adibidez, behitu, gero maionesa prestatuko dugu, esan duen bezala mina hola pikantia, eta ingoituguna luzokorrak txikitu eta tipulare bai. Orduan, honea botatzen jun, eta inberdaken da adibidez, txikitu. Eta txikitzeko, behitu, horrena erdetik amosten dek, horrela jartzen dek, eta egiten dituko lako pusketatxuak, bale? Bale. Hola, lagatzeituk, eta honea gotatzen jutez, bale? Bale, asko fiatzea, aize. No aski baiet. Ego zein kezka galdetu. Bueno. Eta zure dizkan, esan dek 12 kantu, danak oso desberdinak, bakoitza bere ikutuakin. Bai, baina, bueno, badaukate batasun bat, Bai, ados. Zein izan zan aurrenengo entzen duna? Lehena izan zen Antzoki. Antzoki? Bai, tokiari eskainia, eta bueno. Ona, eta badaka bideoklipa horrek? Badauka. Bai? Eta oso polita gainera, Bai,
Ikusteko jago hemen, jendeak ikusteko nundik noa ibilikoan diska ikustea juten dian, edo holtza baten ikuste izuenian. Venga, ba. Venga, bagozen ikustea eta guantxe gaude bueltan. Barne askatu erratazin Pasatuko ez danaren beldurraz Aldi bateko zalantzak utzirik Zure begiraren oroitzapenak Etxean, kalean, gure Y seguir hogatzen, eskutuak, Ene. Ona, Eundoko kiru egon berdikire kontzertutan, ez da? Etorri barzu. Etorri berdia, Bueno, zuberdian jo izan dugu, bai. Romeriaekin zarotzen hor, ibiltzen gara. San Pelaiotan. San Pelaiotan emertzea? Bai, bueno. Bueno, aurten ez dakit, a ber, zaruzko dala, mesedez, deitu. Zuko hor kontaktuak izan behar dituzu. Ni gutxi. Ja. Ni esan neria ibiltzen hau, baina kontaktuak eta ibiltzeko. Bueno, eta ze abestu hortan, ze esaten dek, letran? Ba, begira, bada maitasun historia baten hasiera, antzokian hasi zenekoa, eta baita ere, bueno, egiten dio omenalditxo bat antzokiari, ni antzokian nibil izan naiz urte askoan pintzatzen, bertan musika jartzen, eta niretzat da leku berezi bat, ez? Nik uste dut Bilbon gauden euskaldun guztientzat, zer berezia dala. Sartu nintzen lehenengo aldian ja badaukazu, ez? Gune bat, non euskaraz hitz egiten den, euskal musika entzuten den musika desberdina. Ez da bakarrik euskal musika da. Ematen dizu beste reggaetoitik kanpo dauden, beste genero batzuk entzuteko aukera, hori ere eskertzen dela, ez? Baina hori. Ona. Eta, adibidez, esan desuna, beste kantuak lotura desente dakaela, antzekoak dira, musika aldetik, doinu aldetik are bai? Ba, begira, badaukadenak, badude batzuk funky kutua daukatenak, azkenean proiektua zinuen Aritzu Urrutiarekin, bera bajista da, orduan, gustatzen zaio funkian bajuak presentzia handia dauka. Baina gero elektronika ere badago, baita ere trikitrisa, pizka bat, baladak, eta baina gero denak dauka batasun bat. Entzuten baldin badaen diska, ez da esaten, hau nondik dator, bestean nondik dator. Eta gero ere egin dut jolas bat, abestien izenekin, denak direla leku baten izena. Bueno, gero hasi nintzen eta batzuk galdu zuten lekuaren izena, baina bertan agertzen dira Bilbo, nola ez, Antzokia, agertzen da Tolosa, agertzen da Mundaka, baita ere, orduan, bidai musikal bat da. Ona. Andaluzia, era agertzen da. Ona. Eta, esan deken bezala, eta kantu hau guztiak kolaborazio bai eukituk, ez da? Hori da, justo aipatu dut, ez, Andaluzia kantuan, bertan kolaboratu nuen Alarma Morea taldearekin, Zumarragakoak, eta, marabila bat, zematen diote kantuari ez, behar duen hori, rumbita.hori, hori, ahotz flamenkoak ez dut esango, flamenkoak edo ze. Hori. Saltza. Hori amatotzie. Gero Zabizolano ere badago, Imanius DJ-arekin, egin genion omenaldi bat, Bokespok kantuari, Kepa Junkerari, eta bertan, Zabirekin parte hartzea, niretzat plazer bat da, bera izan zen ere nire trikitriza irakaslea, orduan, dizkan egotea, hori gozada bat da. Eta gero bukatzeko, Ane Martinez, Mundaka kantuan, orain dagoela Loa Talaiarekin, bertan agertzen da, kantua oso bitzia da, ze grabatu genuen, grabatu dugu ja, 4 aldiz edo, Ane Gonzalako hasieratik, oso prest, eta gero baita ere koroak egiten ditu, zilarra beruna kantuan. Eta horietako ze estilo guztitan, sentitzeiz eroso, baten igual korago etortzeaiz, edo... Ez dakit, kontua da, erromeria baten dina atorrela. Danak balitxek, eta... Egin behar duzu danetarik. Moldatuteaiz. Baina benetan hori, batasun badaukala, zentzu badaukala, niri gustatzen zait, hori, dantzagarriak diren kantak gustatzen zaizkit, ze asko mugitzen naiz gero ere estenatokian, baina gero badaukat ere nire alde sentimental hori. Ez dakit erromerian ikusten zen, ze bai egiten genituen zen gehiago zaude, baina egongo da dantzatzeko eta badago ere sentitzeko. Ados. Eta hau guztia,
bideratu ekenian, zein izan dek ire bide laguna, nola lotuek gaudena? Dana ire lana izan dek, ire kabuz lotuek gaudena? Ez, kontua da, nibili naizela, hori, kantuak sortzen, ez dakit, nerabean nintzenetik. Eta gero, romerian aurkitu ditut bide lagun asko. Osa, romerian ibili naizen bitartean, ez? Musikari askokin egin ditut gauza ezberdinak. Orduan, joan naiz proiektua pilatzen eta nituen gauza guzti horiek batzen. Niko goratzen dut, joan nintzela elkarrera eta 40 kantarekin. Eta 40 kantuen lantatik esan nien, venga ba. Guazen horrein aukeratzera, esatera zer egingo dugun, eta gero baita ere hor bidelagun izan dut Aritz Urrutia, berarekin pandemian sortu genuen talde bat, eta gero hori, gelditu zan hor, voltatu zan normaltasuna hori guztia, eta ez genaukan denborarik, edo, bueno, taldean jarraitzeko, baina berak esan zian, jo, hemen sortutakoa, zer utziko duzu horrela, ez duzu zer egingo horrekin, eta basi nintzen beretxean biltzen, kantuei forma bat ematen, eta gero, hori, gero hortik gauan ere asko lagundu ziaten, Iker Bilak eta Oian Morenok, Victor Sánchez eukidot produktore bezala, eta gero Elkarle Estudioan moldaketak egin dituzte Antxon Sarazuak eta Dani Benegasek. Jo, olako musikari hain desberdinekin lan egitea, horrek nik pentsatzen dut ematen diola diskari berezitasun hori, ez? Pasadela esku desberdin askotatik. Badaukala, hori Iker Bila eta Oian Morenoren ikutua badauka, badauka nirea, badauka Aritzena, baina gero badauka Antzonena eta Daniena. Olako artista mordo batekin bildu, eta artista beti, gaur egun, lehen egual esuan hain bestera maten baino, gaur egun bai asko elkartze zeatela eta elkarlanian inda, oso aberazgarria, ezta? Ezken niri gustatzen zait pilo bat, azkenean, ikasten duzu eta kantuak aldatzen dira pilo bat, eta bereziki, ez dakit izangote dan, azkenean lan hau denez bakarkako lan bat, faltan botatzen dudala taldea, ez? Eta beste iritzia, behar duzu, ezken nik behar dut, zedana bakarrik egitea, gero... Hori, emate dizu baita ere segurtasuna, jakiteko. Ondo dago, hau, nola bingo zuten. Batuta marea goiteie, baina batuta... Nahiago dut. Eta hor, ez da biaren astea, hori polita da ere. Dudik gabe. Bueno, eta honen, aurkezpena. Nun izan nuan zehazki aurkezpena dizkana? Egin genuen azaren 7an, Bilbo Rocken, izan zen oso polita. Bastakit, amets bat lagun pilo bat, lortu genuen betetzea, somak taldea ere bertan ibilizan, dia jarri gendun. Eta oso polita, oso desberdin sentitzen da, ez dakit, besteen kantuak abeste gauza bat da, baina zureak abesten dituzunean holtzan, eske badakizu, niri lehen kantu bati ematen izkion esan nahi asko, eta momentuaren arabera ekartzen zizkidaten horitzapen batzuk edo beste batzuk. Baina orain, nola zureak diren eta badakizu zertaz hitz egiten duten, eta zen momentutara abesten ditudan bakoitzean bertara noa, ez? Eta hori da, adibidez, igertzen dudan desberdintasun hori. Eta gero ikustea jendeak zure kantuak abesten, egiten ilusioa. Gauza erra izan berdik, ez da? Hombre, horrein lagunak direla, ez? Eta horrela, baina esan duzu, ene bada, nire etxean sortuako zerbait, nire gelan, ez? Eta hemen dago. Una. Bueno, eta guztia, nun hasiguan, da nola hasiguan? Zen izan nuan nire, esan dek beti txikitatik bai idazten ega izela, esan dek trekitisa irakasli izan nuala, irekin kolaboratzen ziokenetako bat, baina hau guztia ja, esan dekena, txikitatik bai nahi zenun zure diskatera, zure taldi hauki. Bai, baina beti pentsatzen nuen ez bakarkako ibilbide bezala, baizik eta talde bat bezala. Eta azkenean, igual bekarenak eman dio, nola orkestu nuen Jonkaz bezala, hori joan zen Jonkaz bezala. Baina bai beti nahi nuela talde bat. Osa, nik imaginatzen nuen, talde bat izan, musikan ibiltzea, beti gustatu zean zait, eta argi neukan nire buruan, jabean nintzenean edo, nahi nuela, probatu nuen, niko goratzen dut, Zorrontzako jai batzutan, batek daki errumeria jo zuen, eta bertan ezagutzen duen iratzetxe handia, orain argazkiak egiten ditu, eta, adibidez, lehengo kontzertu honetan ibilizan argazkilari bezala. Eta igo ninduen holtza batera, ez dakitzen bat urtekin, izango nitun, 15, 14, eta zanun, ze sensazioan hain polita, hau egin nahi dut, hau errepikatu nahi dut. Eta ordutik ja, fijo neukan, erromeria bat sortu nahi nuela, hortik hasi, eta gero talde bat sortzea. Orduan, bai, beti ukidut horrela. Eta guain hortxea, pori jan, ez da? Hori da, eta orain, borgatzera, abese moduz. Bueno, guain hau, sartu berdeu, 160 graduta, 60 minutu, ondo egozu berdu, patata xamurra, gaztakin
nastia, bexamelakin, dana ondo erreta, eta gero ja ingo deuna da atera inda, telebistan bakizuen magia eten dula, eta erreportea 5 minutuan eta tak hori indateako jo. Gero hori ebaki, preskitu, prestatuko dugu hemen maionesa berezia, tipulare bai txikituko dugu, eta hemen dakauna da, baratzori prejituak urinetan, eskaiai, ingo jotena da, hola, ostotxo kendu, eta makiltxo katea, eta makiltxo hauekin gero ere, ingotena da, saltxatxo bat gainetik botatzeko, baina bitarte ingo duguna da, erreportai bat ikustea jungo gea, ados? Nora goaz? Jungo gea, sustrai, krepetegira. Ikusiko zueze gauza eharrak dituen. Kaixo Joseba, Nagore naiz. Sustrai krepetegian gaude, egiako jatetxe batean, eta gaurkoan errezeta berezi bat egingo dizut. Hau sustrai krepetegia da, 2006an ireki genuen, 24 urte nezkan eta obran 25 bete nituen, ireki, eta, 19 urte igaro dira ja. Sustrai krepetegia da, orduan, gure berezitasunak krepak dira. 25 gazi eta 20 gozo daude. Baina hortaz aparte daude gauza pila, zure eguneko menua egiteko ere. Nere jatetxean, normalean, hemengo jendea izaten da. Batez ere, ondoko lokaletakoak, bai iependegikoak, tailerrekoak, abokatuak, asko tortzen dira. Eta gero, generalean, Donostiko jendea. Hasiera batean eukinuen jatetxe bat Donostiko zentroan, taberna hori bukatu zen, eta esan hon jo, eske Donostin ez dago krepetegirik, zergatik ez dite krepetegi bat ingo. Eta, azkenan, hemen 19 urte igaro ditut. Auzoko ikastolatik atera nintzenean, sukaldaritza eskolara jo nintzen ikasteraz, oso arginekan sukaldaria izan nahi nuela, eta han 5 urte igaro nituen, 18-19rekin atera nintzen, eta, 24rekin ja, hau, 19 urte pasa dira, eta segurazki beste 20 pasa barko ditut. Gaurkoan, sustraien arrakasta asko duen plater bat egingo dugu, beraz, segi sukaldera. Gaurkoan egingo ditugu papa ximurrak, Kanarian esaten dio bezala, la papa arruga. Lehenengo gauza egingo duguna da patatak egosi. Kanariar patatak egosteko beti egiten dira gatza askorekin, ze gero ura kentzerakoan lehortzen dituzu zutan. Eta horrela geratzen dira ximurrak eta txuriak. Hasiera batean, geneuzkan freidorak eta egiten dituen patata brabak, patata roqueforrakin, da ezaki zer da. Freidorak entzeagatik, Kanarietara jo nintzen oporretara, eta paparrugak ikusi nituen, saltxak gustatu zitzaizkidan pilo bat, eta azkenean esan kentzen baitut freidorak, olioaren historia, ezaki zer, hola patata egosiak dira, eta asko zerrez. Egingo ditugu 3 saltxa. Izango direla mojo berdea, mojo gorria o mojo pikon, eta aliolia. Mojo berdea eta mojo gorriaren desberdintasuna, batak piper berdea daukala perrexiakin, tono berde hori emateko, eta besteak daukala piper gorria, piper mina, pimentoia, gorri kolore hori emateko, eta pikatzeko pixkot, ez? Mojo hitza da saltxa, kanarierraz. Horregatik esate zaion mojo pikon o mojo berde, baina, gu ere hemen jarraitu dugu mojo pikon esaten, papa arrugaz, o papa ximurrak. Eta gero hurrengo saltxa izango da aliolia. Egiten duguna da maionesa bat baratxuriakin, eta esne pixka bat botatzen diot, testura hobe hartzeko. Sukaldeko robotean sartzen dugu lehenengo arrautza baratxuria, ozpina eta gatza, eta gero juten gera botatzen gutxinaka olioa, eta azkenean bukaera botatzen diote esne pixka bat, hori testura hobeo hartzeko. Saltxak eginak dazkagunean, ozkaiura sartzen ditugu ordu batzuz, ze olioak hotzarekin testura potoloagoa hartzen du, ze egin berri dagonean oso likido geratzen da. Patatak egosten ditugu ordu betez gutxienez, eta gero egiten dana da, geratzen den ura kendu eta sutan berriz jarri lehortzeko. Horrek ematen dio testura hori ximurrana, txuria geratzen dena eta guzti hori.
Kanariako patatak txikiak dira, eta Kanarietan jartzen dizute patata osua. Guk hemen patata normalak, Arabako patatak erabiltzen ditut, orduan zatitu egiten ditugu plater batean, eta saltxak jartzen zaizkia. Badago jartzea saltxa bat, 2 saltxa edo 3 saltxak. Eta gainetik botatzen dugu, eta placer bat da. Bueno, Joseba, hemen sustraieko patata bereziak, papa ximurrak 3 saltxekin. Nahi duzunean, gonbidatua zaude gurekin etortzeko, bale? Venga, jo! Hau panagore eta gora patata, oie, Kanarietan egon da lao? Bai. Bai, Maravilla badia. Eta paparruga, mojo berde eta mojo rojo eta zen etortze handikan patata jangabe. Baina gaur hemen jatia badaude. Guatxintzeak. Aladek. Bueno, besarka da bat, nagore, eta urren arte, gurian jarraitzeko. Esan deten bezala magia egiten dela telebistan, deitu hemen, eta garrantzitsua da gero pixka jartzia gainean. Zergatikan, sendua ateatzeko, gio plantxati pasatzen deunean guaino, pregitzen deunean ez deseiteko. Vale. Eta zu maionesa, iten aldezu maionesa, badak egiten? Ez. Ez? Bueno, gaur ingoet. Erosten dut inda. Botan, jok, arrautza, berta botako, pipermina, ziapia eta limoian suku pixkat, bale? Ea. Limoian suku ateatzeko nahi hemen, honekin ateako jok. Venga. Erdi ditu, erdilan sukua nahiko izangoa. Ospinare bai, botako jok, bale? Eta, gero, behin oidena barruan botatze jokenian, ingokenadek olioakin ligatu. Ligatzen ibiliko aizoltza gainean daula pixkat, ez da? Gatzen naiz begira hori. Sí. Ikasten da horretan ere. Hombre, Danian bezala. Bueno, eta hemendik aurrea ze, kontzertuak, leheno esan dek bai dakakela sornotzan, laizter, ez da? Hori da, urtarriaren 31, hor hasiko gara, musika gaz festen. Bai. Berezia esango da, herrian da, gainera festival oso polite da, horrela urtarria gogorazteko, eta ordutik aurrera, ibiliko nahi sozialetan esaten, bueno, esan dezakedana da, EHZ-tan joko dudala, hori ere, ze EHZ-tan bekari esker, EHZ jaialdian, eta, bueno, badaude hor gauza polit batzuk, orduan gogotsu nabil. Gio sare sozialetan, ze Jonkaz bezala? Hori, Jonkaz, biesekin idazten dut, baina, adibidez Instagramen hartuta zegoen orduan 3S, baina, bueno, biesekin, agertuko da eso, Ados. Bueno, eta, baldakak lekuen bat esateken, nire esan dek zarautzen San Peleoetan gustatuko zitzaizula eotia, baina bakak lekuen bat esateko, hemen nahiko nino, etxekillat, egun berezin baten, o Bilboko festetan, edo San Ferminetan, Bilbokotan hor, ere, nik uste dut, baiet, joko dudala, baina hori gazteizko jaietan, gazteizko txosnetan. Ze urtero egin izan dutak erbeltzekin, beti izan da egun superpolit eta berezi bat, eta aurten ere, gustatuko litzadak, itzegin barko dut, haiekin. Hau bota aldio gorrea. Ez. Botako diot. Ondo. Eta gero dana, ez? Horze, iriatzetik etorri berdituko, ate joka jumen raiz edo nola ide... Bueno, momentu ate joka, Silbiarko naiz, ez dakit. Gero bateaki, atzetik etorreko badienen edo. Baina ez, bueno, azkenean jende asko ere ezagutu izan dut. Urte hauetan, orduan, bueno. Kontaktu horiek ere baditut. Orduan hasiko naiz bideoa bialtzen, tal, txapa ematen, venga ba, gustatuko zaizue. Hori seguru, gustatu, eta dantzan jarriko kela jendiare, ba? A ber, azkenan hasiera da. Hasiera, bueno, gogotxu, baina hasiera borrokatu behar dira. Dudi gabe. Eta ez nahi zerotik hasi, orduan, hori, gitzienez. Ikusaldek hemen patata nola gelditzeken, Bai. Patata bexamela bexamela gaztekin. Hori ezin da jan, hori. Hori alda jan, guain, bakargan hotza ziokela. Ostuin behar du gero moztu alizateko. Xamurra dao, erreta dao, egozita alegila, baina guain ikutua ematen dionian plantxa ja. Vale, guain behitu. Hau botako diot, ez? Ondo, piperlin dana botaiok, ondo. Dena esan botako diot, Vale, hor jarri azu. Patata minak inberdizkia, orduan piper mina, onbardik. Gatza berdeko. Bate ere pikantea. Ez. Oso baiz pasatzen dut. Pizka botako zio gainetik gan, eta gero, aparte... Hori ja, ez zio konpontik. Gatza bota joke, bai? Damen betu zan, balin bakak, biaz eta erdi, arrautza, piper mina, ziapia, bota jok, bikoitza. Da honan, bikoitza. Honeaino, laure honeaino. Vale? Hortxe, bikain. Eta guain inberdekena, birringailua sartu eta behian euki. Ez moitu. Osea, moitzen azten baiz,
Izorratziak Kontu zer, historia. Venga, Mostu ingoz. Vale. Bueno, eta holtza gaine egotzea izenian, ze instrumentu altzeituk. Ze jotzen dek? Danetikan jotzen dek, abestu bakarrik iten dek, edo ze iten dek? Bueno, nik jotzen dute gitarra, baita ere trikia, eta horrela. Bueno, gero aparte jotzen ditut txistua, eta dultzaina, eta horiek, baina, karo, diskan txistua sartzeko, esan nion, txistu irakasleari. Sartuko dugu txisturen bat diskan, baina, bueno, hori aurrengorako geldituko da. Vale. Bueno, eta hau zure ogibidea da, edo zein da zure ogibidea? Oain bai pixkanak altrak, eta eman berrire. A ber... Zein da zure ogibidea? Zure euskera irakaslea zea, ez da? Orain bai, baina, bueno, azkenean hori musikaren munduan ibili behar zara beste mundu batzuetan, berez kazetaria naiz, orduan leku askotara bil, irratian kolaboratzen jarraitzen dut, Euskal Irratian, Radio Euskadin baita ere, eta hori ni gustatzen zait, komunikazioaren mundu asko gustatzen zait, baita ere musikaren munduan, orduan gustatuko ditzaiak etorkizunean, horrek biak uztartzen dituen zerbaitetan ibiltzea, baina bakizu hau. Orain dela, ibili bar zara, eta askotan ibili naiz, hori, bueno, telebistan ere ITBn hemen ibili izan naiz, baina dana doa, eske, zure programa osondo doanez, besteak ere denboradak dira. Goazenen ibiltze izan bai, ez da? Ez, goazenez, bueno, a ber, ibili nintzen... Zozein nuan kolaborio zion, Estandan, vale. Hori ibili nintzen, gero uda pasan, ere, gora bihotzaken, eta, bueno, batzukin ditut. Baina bakizu, hau dela... Dagonean, dale, ez dagoenan, bale? Vale. Eta euskara irakasle nu naiz? Orain Ulibarri euskaltegian, nabil, eta hori ere polita da, begira. Ikasten dut nik ere, egunero, askotan egiten ditugu gauza asko, eta ez dugu pentsatzen zergaitik egiten ditugu, nola esan bar diren era zuzen batean, eta hori, euskaltzaindiarekin borrokan. Dikain. Bueno, hau listo, ez da? Atea mendikan hau? Hau listo dago. Bai. Hain erraz egiten da maionez. Hombre, eta gehozi berriro, Ja, bai. Guain, sartu jokori barroa, atea hau aurrena. Denak botako ditu? Bai, tipula moria mostinko jandi pizkate bai, bale? Hola, barru neukitzeko pusketatu, ona zioko ez? Pikante xamarra. Gutxi hartuek. Ondo. Ona, hombre. Igual gero. Dana botako diot? Bota dena, barroa. Dana? Venga, Venga, ba. Artuzak, goiara bat. Bueno. Bana barroa, mesedez. Hau sartu. Hori, nire gertatzen zaitzu, galean sartzen nahi zenean. Beti esan nahi dugu gurasoek. Nola da posible, hain zikin ustea dena. Ez dakit. Hori ere ikasi tendek, pixkanaka. Ja, baina egira, zuri, bueno. Bai, oli joa saltak hasiek hemen baina zain beste, niri ez dakit egite dut tortilla bat, eta olio. Kizon triskantza, no? Bestea, bueno, ibaldek. Gio garritzea eta listo. Jendia batzutan esate, nik ez deten maionesa, birrengailua eta potia esikintza arren. Nik ez deten empanauta guarrada dalako. Hemen imerdekenek zikindu, eta gero baieta hartu, estropago hartu, garbitu, txugun laga. Hombre, denbora bali badaukasun, no pasatzen zu, ere. Eta... Denbora, eta zertako nahi denbora, gero, Instagram ikusten egoteko. Baina dinot, gero gainera, zapore desberdina dauka, ez? Gehiago gustatzen zaizu. Du digo, ikindakoa, eta gero ireikutua sartzen jute, ez? Hemen bai, tipula moria gotako zio. Horrekin ere, nik daukat arrisko handia, azten naiz gauzak gehitzen, eta gehitzen, eta batzutan pasatzen naiz, ez? Hau botata nola geltuko zen. Bueno, horregatik, geho juteiz ireikutua ematen, ire daraiten, da goxatzen. Hemen, dakauna da ere bai, batzu eta eskaiak inindako, saltxatxua pixka gehiago hartziot, eta iain saltzerua izan da. Interpretazioa eta gustatzen altaizu. Bueno, bai... Gustatu seguru, no? Bai, gustatu seguru, gero ja... Bueno, beste gauza batzutan ibilizan naiz, baina aurrekoan, kasualidadez, ibilintzen Mara eta Mara... Eitu beke primera... Bueno, non emango dute? Primeran entzako, ez? Primeran entzako, egiten nahi den telesail horretan, kameo bat egiten dut. Ni bezala, orduan hori erreza da, ez? Zurean egitea. Egin alduk, noizbait kameorik edo. Ni ez zaitokatu behin diban, Ez zaitokatu, baino... Ni ez ezateko, osake... Begira. Eskaintzen badie, venga, aurrea. Ba, deitu. Zein goialdua. Esango zateki, beste liada baten sartu ez. Venga, beste gauza bata, venga, aurrea. Bueno, hemen ikusi zu, Patata hau, egon berdik... Ai, ama. Ze gauza eharra. Hor bat. Hemen bestia.
Hau sekula ikusi gabe, Sekula ikusi gabe? Ez. Oantxe jango jau. Beste pare bat pusketa ingoitu gure bai, bakoitzentzako platertxo bat eukitzeko. Eta hemen inberdetena den bai, perexi pixka pikature bai, eta... Bueno, ekarri dizka honea, ekarri ikusteko Hori. Eta zea besti daude zehazki, zein dia topatuko dituguna bestiak, a ber. Oso bonita. Jon Kass, Dam. Dam. Antxoki, Kutxi, Andalucía, Mundaka, Rafaela Bilbon, Pegau Tolosa, Bai. Erandu, Bokespok Mix, Day to Maybe, ez dakit Zirala Beruna, eta Nostalgia. Begira. Elkarrendetan salgai, eta kontzertuetan. Ondo aiaiz, Jon Kass. Hementxe, guain, botako zigonden gainetikan, Hau ere, eta gaurko platera, indiu. Ze gauza hona dan, zukaldatzia, musika ehar batean zuten, Hori bai. Ikiarri gustatzen zaite. Askotan horretan, Josina entzuten da lanen horre ote gaitu. Bai, ze hona, Horre, irrati asko gustatzen zait. Baina zure diska jarrita kanta ona jartziare, gogokoaek, Ni oso irratizalean az. Bueno, launak, hementxe gaurko errezeta, eta Jon Kass goxatu eta goxatu arazi gudan hori. Hori da, agur!